Joan den astean zabaldu zituen ateak Basarriak. 24 lehiakideak iritsi ziren eta elkar ezagutu ondoren, Aixo? Goien Etxeatarrak eta Bengo Etxeatarrak edizio honetako lehen auzolan proban lehiatu ziren. Joder! Benetan gogorra izan zen proba eta agerian utzi zuen taldeetako baten lan eskasa. Talde irabazlea! Talde urdina da! Talde gorria ez zegoen pozik, Mierda, puta haiekin. Hostia! eta ezintasun hori negutegian islatu zen. Errespetua faltagoa, Goien Etxeatarrek Miren eta Marko izendatu zituzten. Marko matik edesate gehien bat. Adituek berriz, Unai eta Eneko. Proban, Unai, Eneko, dena eman behar da. Talde urdinetik desafiora zein bikotek joan behar zuen jakitea falta zen. Mirenek eta Markok bikote indartsu baten aurka lehiatzeko arriskua hartu zuten. Aitziber eta Inigo. Eta beren taldekideak libratu zituzten. Agur. Momentu erabakigarria iritsi zen. Aitziberrek eta Inigok aurrea hartu zuten desafio proban, baina... Aitziber eta Inigo izan ziren lehenak Basarria uzten. Hau da, Basarria. Basarria uzten lehenengo bikotea zein izan den jakiteko zorian daude bi taldeak. Bikote gorriak irabazi zuen, bai. Baina zalantza taldekideak postuko diren jakitean dago. Nervioso, me estoy poniendo. Gorrexatos. ¡Hostia! ¡Hola! ¡Hostia, equipo! ¡Ahí va, tío! Miren, barrura, bustitzen gabiz, igual hobeto barruan. Zer probate, Bi iskinetan obertzen bi launek bina balde esnekin, baina bambu batek balantzezen ez. Tako bestiak eta nik, inbergen du neurra moztu erortzeko. Osa, mantendu bazen duen ekilibrioa. Esnea erotze bat zen, barai, kanpora, bai. Nun esnea erori zaio, eta... Eta nor mantendu du ekilibrioa, Marko edo Miren? Baina bastea, eta Buen Dios. Zaila izango da Inizerentzat bere mutil Inigoren falta gainditzea. Talde urdinak, Jokinen eskutik, desafio probara bikote indartsu bat bidaltzea erabaki zuen. Zuk jokin zautatzen zu faltan la Zer ez. Zer moduz? Kaixo? Bai. Ondo primeran? Erki ikusten zaituzten, kafe eta guzti. Bueno, ni berri bat ematera nator. Dakizuen bezala alde batetik. Lehiatu dira talde gorriko Miren eta Marko. Eta aukeratu dituzte Aitziber eta Inigo. Proba polita izan du da. Baina abenturan aurrera jarraitu dutenak Marko eta Miren izan dira. Usurre. Bai? Kaleratuak, kalera jetxi behar izan diranak, Inigo eta Aitziber izan du dira. Nigo handia ez sinisten. Ez da sinisten. Erabaki hartzeko puntu horretan, azkeneko hitza zuria izan du da. Oain, errudun setitzen zara, ala ez. Bueno, errudun. A ber, kulpan parte bat bai. Nik eman dut behaien izena, baina nik uste dut behaiek eliminatu izan aztela 100% nian mintzate uneko unien kulpa. Denen hartin egon gara itzen. Denen hartin itzen deu, uste oso pareja fuertia zala danak. Moindik egin pentsatzen zitu oso pareja fuertia ziala eta arritzeit eliminatzea Mirenek eta Markok. Baina, bueno. Kriston golpe da, ze oso pareja potentia esan gure taldien. Animo, goiari eutxi, probak aurrera jarraitzen dute, eta gero ikusiko dugu elka. Eskerrik asko. Bakizute zein bikote jaitsi dan kalea, eta hemengo bik lotura estua zenuten. Ainize, Unai, zuentzako mezu batekin nator. Apa, ikustezu nahi baino goiza jo Marko dela etxea. Baina, hain dio zugatzea partaida, así que
espero edintzat, egurra matea eta zuni baino programa hobea itea. Eta, hoxe, animo. Eta zaiango naizela kanpon, da herrikitan aber noiz etortezan. Baina bintzat, premioak etorri, Ez dakit, non hasi. Fuego ayuda. Bueno, nahi, ni etxea marihua. Ez konfiatu gauza errexetan, osea, eman dena ez konfiatu joanki bategatik etxea joan zaitezkelako. Eta eman dena eta irabazi. Joder, gaixua. Ez que zen momentu hotza diok. Aitziberren bideko zidadenaren txagolan, kristonpen hartu dut. Ez nuen pentsatzen, minon. Eta bain gelitzen den denbora hemen, baserria, begatik joango naiz a muerte. Eskapatin zaila. Usuetzu, guantxe bertan, itxituratik saltatu egin du, eta hori da. Eta orain, kanpoan daukagu. Baina zeba junda da! Lana amaitu da! Goien etxeatarrak, bengo etxeatarrak, talde gorria, talde urdina, ongi etorri, auzolan proba honetara. Arratsaldeon. Bueno, gauza asko gertatu dira zera azken ordu hauetan, eta hemen ikusten ditut urdinak, bikote bat falta da, jakin, zuk aukeratu duzun bikotea. Bai, ni pareja fuerte bezala behel dutxut, eta ize pasan, ez dut ikusi proba galdu indue. Bai. Eta, bixe, falta jala. Unai, mezua jaso duzu, ez da? Bai, ikusi dut, bai. Neharrez joan da gaixua. Unkigarria izan da, eh? Bai. Hor hartu dut joia erra. Bai, Ez zara bakarra izan. Hainize, bikotea joan zaizu. Bai. Eharra galdu uste. Bai. Nola, jokue? Jakin duzunean zer sentitu duzu? Peni, kristona. Nioin jokun jokalizeuten hau, eta hau eta bai, behatik, bai, osea... Beragatik egin nahi duzu? Bai. Zure mutiangatik? Bai. Bueno, zuk esan duzu. Oain beste fase batean gaude, konzentrazioa behar duzue, auzolan honetan, konzentrazio guztia hemen euki behar duzue. Presa duete? Beldurrik sentitzen alduzu, Respetua. Respetua. Bai. Txekorrak dauzkau orain, eta kriston urdurin hau, ze ez de txekorren baketekin hainbesteko kontaktuan nire bizta oso ikusi. Beldurre mateit txekorra nire aurka jutea, baina, bueno, ondo ingo deu. Helburua. Txekorrak itxitura barruan sartzea izango da. Bai? Bueno, lehendabizi, itxitura egin beharko duzue. Baserritarrek egin beharko dute lan hori. Bai? Bitartean kaletarrak zain egongo dira. Behin itxitura bukatuta, behin lana bukatuta, kaletarrek sartu beharko dituzte txekor guziak itxituran. Hori bai, koloreak daude, gorri koloreko kaletarrek, gorri kolorea duten txekorrak, eta urdinekoek, urdinak, argi dago ez da? Bal, egizu ezer, itxitura aipatzen dudan bakoitzean, Amalur, ondo dakizu, baserrian itxitura on bat egiteak duen garrantzia, ala ez? Bai, ala jaina, bai. Esan zerbait hauei. Esate izuet, itxitura, sendua, txukuna, inberko zutela, 6 txekorroik barrenin eusteko. Adituak oniritzia eman arte, ezingo zute bigarren fasea pasa. Vale. Txekorra dauzkagu eta hemen. Jon,
Ganaduarekin eskarmentu handia daukazu. Badaukagu. Nire esperientziatik, haziendak animaliak lasai hartu, bai? Beraiek gai dira zuen urduritasuna nabaritzeko, orduan, behin itxitura sartutakoan, edozein mugimendu azkar, edozein golpe, beraiek ere izutuko dira, bai? Animaliak ongi tratatu, zertaz bai amalur eta baini, ondoan egongo gara, makilarekin gehiagizko golpe bat jo eta guzti hori kontrolatzeko. Pixka bat antolatzeko, itzein dezakezue zuen artean. Aurrea. Gogoratu, arratian beti esaten dabe, arratiko txekorra, naiz eta txigerra, gogorra. Emeko estakan, atia zabaltzen den estaka hontan, hor postia jarri bidu, sarie josteko, zesteko non josi, honek sare honek... Irikin berduta. Eso es. Hemen sarri bidu estaka bat. Oso argi dazkau gauzak, eta ekipua oso fuerte ikustet, eta alden dana itaguaz. Lehenbiziko estakai, sare guztitan josi. Horkila danetan josi. Bai, aurrenekon danetan, da bestetan 3-4 horkila nahikoa ditu, danetan josi gabe bat bai batez. Nik jokin lider modun abietun ikusten dut, badakilako entzuten, ongi instruitzen, pazientean gauzak hartzen eta oso lasai ikusten dut, ongi. Isili, lasai, goxo. Mugitu suabe eta... Nik ustenetan importantea dela, buiaka jartzen bagata oso urduri... Ez asustau eta... Ez, prisek ez hasi, porque ez dela... Presa ez da, presik ez da gau, Eta beldurrik ez hartu. Presik ez da, Ekipua ondo ikuste, sasoiko, fuerte, ondo eta dena matea. Lau makila daude uste. Hori da, Lau makila zein egartu dezu. Nik bat. Nire ez zait importa, baina nire gana badator norbait mesedez lagundu, Nik bat. Nei, errefutu emateite, Kaletara txekorrakin bakarri guztia iruditzen zait suizidio bat. Eta nik uste hor jalio guztia hor daula, ez? Txekorrak hor separatzen da sartzen, ez dakit konsegitu egun ez ekipo batek eta ez bestiak. Adi, lehiakideok! Auzolan proba hau gainditzeko, itxitura ondo egin behar duzue. Amalurrek esan du, hala da, Amalur. Hala da, Claudio. Mino hortaz gain, material guztia erabili berko zute. Hori gogoratu. Prest! Adi, lehiakideok! 3, 2, 1, lanera! Ba. Hartu palanka, hartu salida. Joan, atea ondo itxi beharko dute, ez? Bai. Ze, halako batean, txekorra hauek eskatatzeko edo ies egiteko... Deskuidoan atea irekitzu utzi ezkero, beraiez gain guke problemak izango. Bai, ez? Korrika hasiko gineateke. Bai. Auskalo, Amalur. Eta problemak izango, euk eskapo inazkio. A ver, honeago, motxago. Jarri hor. Jarri hor. Taldekideak, Adi, Ateak ongi itxiturak itxita, Talde gorria, itxiturak itxita. Itxiturak itxita. Usa. Venga. Horrez, torri hona. Honea. Hostia, zuzen jarri ditu bat. Txoin, hemen dekutzi. Beste atertik! Lasai, venga! Venga, aliatzen da, oez? Azkar, horre, aliatzen da, Venga, hemen txajosin. Jo, baino jarri duzu alrebes, jostekoa txarra. Beste estaka bat sartu bide, eske beste bi falta jaki hondikan. Bota! Ondo. Eman! Venga. Igo maioa gora, eta maiok errekorrido gillo. Venga, zigorre, eman. Eman zigor. Venga! Erkia iziate, venga. Ondo! Bi unaziok, eman! Guti bera, luze, urti, altxa gorata. Hola! Baiatzen da, segure baiatzen dela. Azto porra. Venga, jarri altzupekin ba. Urkeri bitezai asko azeleratzea eta itxitura iteko gara oso presak ibili gala. Azto porra. Kontu aurren,
Bata! Hau! Material guztia erabili behar da. Dena. Zuek aseguratu, ekipo. Zuek aseguratu. Zuek esan. Iruditzen zaituzte? Hori hemen. Tensatua ziok ez, ja? Tensatua? Bai, ondo. Bai, venga, aurrea. Bai. Utxe barik jarriko diot. Hartu makia, ba. Venga. Kaletarrak, barrura! Os. Atia zabaltzen berak, bat. Bai. Aurrera. Gu lan hona itxen aigea, aber kaletarrak nola moldatzen nien guain. Lasai, utzi lasai. Lasai, bakarretik jugo da. Baina, lasaizu. Lasaizu, animalia. Atea, azkar. Barrura, kaletarrak! Segi azkar. Aprobetxatu. Suave. Da. Utxitxe. Hemen deko guztana. Horra, trotxaui! Segi atzera, segi zuek atzera. Utzi. Libratu pixka. Gorrik sartze baia. Animalia jarri dira txoko batean eta taldurdina ez diete utzi ateratzen hortik. Atzera guztia berrio ez diraterako hortik. Suave, area. Ez beta, area. Emetik. Da, suave. Suave, ez beta, lasai. Lasai. Oso no. Nik. Gorriak atzerau. Hor, geldion. Urpiñak. Eskubitik sartu. Torri, politxa. Hartu hori urdina. Ez dute kasu ikeiten. Bialio! Lekarri honea! Boeta, lekarri honea, barrua! Horrea! Ekipo! Lucia! Atzea! Sartu makile! Bai, bestia ez! Atea! Zukati hartu, Emetik! Telmo, emetik! Arrebes. Ya está. Lasai, politxa. Lucia, ikiatea. Zabaldu. Ya está, politxa. Ez. Ez. Horrek salto egiteko keinoa egin du? Segituan. Bai, Bai. Salto egin dezakete. Ja, hor ikusi dutanean, inorrez palego, edo beste momentu batean, salto egingo duke. tos! Venga, Aria. Polilla da. Hei, tos! Polilla. Tos. Astiro. Adibidez nahi, oso ongi ikusi dute, azindari nahi hurbiltzen, behin ere azindartean ibili ezen pertsona batentzako horren hurbil jartzea, oso beldur gutxi dauka. Ni hor nabil esatzen. Venga, Polilla, venga, maitxi, oiez aurrera. Astiro. Ez, Polilla, ez. Tos, maitea, tos! Bai! Itzi. Horainik gaizki ikusten dudana hor bakarrik, arriskuan, hazienda bat bakarrik itxituran, arriskua daukala. Zergatik?
beti animalia babesean, bi elkarrekin balin badaude, hobeto moldatzen dira bakarka baino. Ikusi guantxe bertan, itxituratik saltatu egin du, eta hori da. Eta orain kanpoan daukagu. Barrukoa listo! Sotz! Hor! Zarratu atia! Vale, ondo, ez? Hostia! Endio! Utzi. Polilla, venga! Ondo! Horrek aldingo igual. Hombre, claro. Polilla! Vale, sella, ez? Bota hori! Sella! Hola, tío! Baina hartu, ez itzi, beste gazkute, ez itzi. Hori. Lasai, Camilo, lasai. Venga, equipo, ekarri hori. Barrukoa beira. Vale. Tranquila, tú tranquil. Tots, Polilla. Vale, espeta. Lasai baina, Ireki, Markel, ireki, atia. Bota hau. Ez Polilla, ez cariño, ez Polilla, ez cariño, ez. Horra. ¡Eco! ¡Ahora! Venga, va. ¡Quieto para! Marco! Gure sekorrak salto egin dute, bestiak lehenago salto egin da ondiralako. Bestela guria lasai ondie. Tas, kontuz, hola, badare. Atara. Tío! Atara behar du, gorria. Esteko guzmeo! Adi lehiakideok! Lana amaitu da! Venga, equipo, ondo! Urdinak dena sartu dira hemendik, ez? Urdinak azkenen dena sartu dira. Baina sartu dira denak, hemen ez da urdinik, ez? Venga, ya está, oso ondo, venga, ánimo. Eneko ondo, lehante. Zenbat saltu dituzte beraiek? Dena saltu indute, txitura saltu ditu. Akojona indozte, Gelditu jata lan begiten? Ondo, equipo. Gaski indute behadek. Nahi personalmente irutzen zait, kriston jarrera positiboa eta hona eukidezuela. Danok, eta egon zeatela, eta indezuela kaso a todo. Gaurko adibidea hartu nida, hau, alkarrekin inbezio berba, ze bi basoazte baten atxetik, eta, individual, cuesta el doble. Nik uste dute irabazi dugula, baia azkarrago egin dugu, guk alborotoaz dugu sortu, animaliak bere espazioa utzi diegu, eta hori, eta sartu ditugu lau. Huele a chuleta, hostia. Harri honen, equipo! Venga, va! Equipo bat, Nik uste tira baztia mezi dula, gure itxituran barrendikan txekor guzti pasadiak ebaldin dute, baina sartu dira. Superona, Tania, superona indezuela, Ondo bizare? Tania. Abrázame. Jalaba, lasai, Ez que ikusi dut egin dudan ez du esertarako balio, eta gogoekin eta rabia eman dit, horregatik egin dut negar. Goien etxeatarrak, bengo etxeatarrak, auzolan proba bukatu da. Gauza batzuk, aipatu nahi ditut. Lehenik eta bain, adituek hala esan didatelako, guztien lana ona izan da. Guztiek egin dutelako lana ondo. Bai, basarritarrek, baita kaletarrek ere. Kaletarrek, benetan, zorionak espezial. Inoiz azina tartean ibili espalin bazarete behintzat, gaurkoan demostratu duzue, hurbiletik, bertan, beldurri gabe, aurren jarrita, atzen jarrita,
nire partetik behintzat, txapo, zorionak. Egia da, auzolan proba honetarako finkatuta geneukan helburua inok ez duela bete. Horrek ondorioak izango ditu, baditu. Alde batetik, talde gorria. Zuek txabolara bueltatuko zarete orain. Talde urdina, zuek basarrira. Hori bai, jatekorik ez duzue izango. Saririk orain ez duzue izango. Zita bat daukagu. Goien Etxeatarrak, Bengo Etxeatarrak, ordu bete barru negutegian. Eta negutegian ondo entzun, jakingo duzue auzolan proba honetan irabazlea zein izan den. Aber, guain negutegin ze erabaki hartzen duen, baina guk indeu lanakin arro nau, uste ondo indeula. Proba bukatu itxeo, guri ez zile itxita zehoz ezenba barruan zeon, da gaur ez du bukaera ban. Ez noa dos. Erabaki zehontzen egutegian izango da, eta espero dut ona izati egutzako. Nik uste dut gaizki ez du lehen ezebez. Ze, eurenak urten de lehengo itxituratik, da horren ondorioz, gure bik urten dere, baina bat lotu da barruan. Eurenak espazuen salto ingo guri alasaia ondia. Galtzen bade, neure kriterioaz ez dut ondo hartungo. Ez dut ezerrer, favorez. Zer gertatzen zaizu miren? Ez dut ezerre zane. Azarre? Ai. Zergatik? Ez dut ezan. Oso azarro zaude? Oso. Bi taldeek adituen epaiaren zain egon behar dute. Baina gorriek ez dute ondo hartu txabolara itzultzearena une baterako bada ere. Eguraldiak gainera ez du batere laguntzen. Nahi iruditzen zait ordua orain ez gaudela kondizio berdinetan. Hau putak egada, hemen. Eta kondizio eta bestek egongo dio pixkat lehortzen aldatzen, bota kentzen, baserringo txegozo eta guen pute hauta. Atzo esan amaitu probi eta antxe berten erabaki izan. Eta erabaki da, han bertan. Han amaitu da probi, esan hau. Oin txabolara berriz. Txabola berriro, hogeita mar vuelta, bustita. Netzako ez da justu. Estakak hobeto zeruta gatu jala, estaka fuertio gatu jala guriak. A la vista, politia guen dute behaile, porque txukuno eta txuxeno dute behaile, netzako txitura txukuno. Gorra hua más funtzional, ez dakit, baina... Baina ez dituzte beraiek ere txekor guzia bere itxiduren sartu? Orduan? Erabakitzen dutela nik argi dakat irabazleak gu gehala. Talde irabazlea ezagutzeko unea iritsi da. Dagoeneko adituek badute beren epaia. Goien Etxeatarrak, Bengo Etxeatarrak, aurreko negutegian, edizio honetan izango dugun elementu berri bat ere aipatu nuen. Elementu horrek, joare horrek, hemen baserrian edizio honetan, dena hankaz gora jarriko duela. Gaur, adi, informazio berri bat eman behar dizuet. Joarea, talde irabazleak jo ahal izango du. Eta gehiagorik ez. Momentuz, informazio gehiago, laizter emango dizuet. Auzolan probari buruz hitz egin behar dugu. Dagoeneko erabaki hartuta dago. Baina, zuen iritzia jakin nahiko nuke. Zuen ustez, gaurko auzolan proba ze taldek irabazi beharko luke. Guk. Zergatik? Nik esaten dut beraiek oso ondo egin dutela, beraiek oso ondo egin dutela ere, gu bezala, sartu dira berriak izan da, baina guk gure itxiera ez da purtu. Guria ez da purtu. Nik ikusten itxiera saltu inaubela gainetik, baina dobla oingila, estakak ez die jauzi, eta horkiak beba izazen engantxauta. Jode, bigarrena, hola, tio! Vale, lase. Eta gero nik behiek egon dire guztiek barruan gureak. Gurean berdina indute eta ez da puskatu. Baino saltin dute. Zuenean zenbat sartu dira. Guztiek. 6ak ala hartalde osoa. Guztiek, 6. Ja.
Beira nola jarri dena Ainize zer? Nik ikusi dena behitzen dizen da, lehenengo itxituri lehenua bukau deu, garbi bukau deu, zartu gehan lehenak gorrixek izen gazartzen, eta aparte moitzen hasi gehan lehenengo hiru txekorrak gurin zartu di, eta itxin di. Eta orduan, egixe da gero zukaz izatela zartzen, montau da bat, eta gurik zeuden, gure txekorra txintxo hortxe lazai, eta hasi di saltatzen, orduan gurik astora indi, da gurik ertetzen hasi di. Nietxako euren animaliek iztuago tratado diez, nerviosoago eta horrea itxi salta die guri epaino lehelago. Zigor. Isil izade. Zera izuzatia? Ba, zuko antxe bertan pentsatzen duzuna. Ba, lehenko hauzia, goiko egin daun joku zikine. Barkatu? Joku zikine egin dau. Ba, egon da, txekorrak guriak espantatzen. Hombre, hori Marko bebai, barkatu, ipini de gure atean. Beratu bideo, ipini nahi zizkine. Berriz ez zu ikusten ondo, igual betarreko jarriko dituzu. Bera ibilida, gainera. Igual ipini bazuzuk. Boka txanklas, macho. Betatu gedani, berai txistu indiu, a ver, zetan da bilen gure txekorra. Una jueza, hori urdina ze! Nik saiatu naz, ba, ibixakero ez sartzia euren esixan, baina... Orduan ibiliza, orduan ez esan... Orduan ibiliza, baina... Vale. Onartu izu, bentsat. Onartzen dut, bai. Nietako izena ez da joku zikina, dala zailtasuna jartzia. Osea, en plan, gaina joku legala ustot inotela, eta horren barruan ustot inotela de puta madre. Osea, hola esaten dut. Ordu nik esatean euken bikaretarrei joan zuen sarrera da, jarri bikor, ireaino entra ni Dios. Beste barkatu, ezke hori... Me bai pasau da hori. Zuk indozu, adibidez, zu gelditu zara, atean, me bai erdin egiten, etorri zara gurean gana, eta gelditu zara hortxe denbora guztien. Ikusiko, Egonda bera atea mazte izinde, ateko jabea, por así decirlo, eta segon zara bere parean, paluegaz, no sé qué, no sé cuántos. A ver, Marko, tío, oza... Koxiko dugu, bideotan, ni bakin nuen egon nahizen. Baina goikok bentsat onartu du, berak egin duen jokoa. Zer nahizu, onarte zina? Nietako zikina ez da izan, Zini ateanen nahiz jun, ni jun nahiz iskinera. Bera gonda eskuekin eta atzetik. Hombre, eskuekin olaen ez geratu dira. Baina ezki Marko geratu da horrela, eta zuk en plan espantatzen, ez da berdina. Tude, justo Marko holan gelitu de. Osea, eske, a ber, benetan, Baina ez hartu kontra bat, beragaitin nabil esaten hon. Zuzamila kontra botatzen bestiek. Entzun lehenengo gauza eta gero kontra bota, zure opinizua bota. Irabazlea zein den jakin nahi duzue? Bai, bota. Bai, gaurko auzolan proban. Irabazle atera den taldea honako hau da. Talde urdina. Irabazlia? Ez, lasai. Talde gorri. Imposible, ez? Zergatik, petatu? Imposible. Talde gorria. Zeba. Arrazoiek albari madie jakin? Gorria. Aztu lasai. Zer gertatzen da talde urdinean? Ni argi ikustet ja esan dut. Irabazleak gu gehalanik pentsatzet itxitu da indeula, ondo idola. Ez da ez ustekoa izan zuretzat, ez da sorpresa izan. Ez, eta danak... Hauentzat bai ordea? Ez da Nik usten dut gure kaletarrak bastante goxotasun gehiokin ibili dela animalikin da. Iruditzen zait, jundiela eta goxogo eta beraiek sartu dienen eba iskina batea jundie, hange haudie, bloke bat indue, zien moitzen da. Gu behintzat, kendu horti guazen moitzea, ez dakit. Eta iruditzen zait, ni behintzat nire aldetik superarro beraiekin duten lanataz. Arrazoiak
oraintxe bertan entzungo dituzue. Amalur, itxitura kontua izan da? Ez da itxitura kontua izan. Bi itxiturak ondo zeuden. Materiala erabili zute, altura eman jazute, eta itxitura sendua zen. Beraz, ez da itxitura kontua izan. Orduan, Jon, zein da arrazoia? Txekorretan onda arrazoia, helburu bat bete beharra zegoen, 12 txekor, 6 talde urdinarentzat, 6 talde gorriarentzat. Helburua txekor horiek itxituran sartu eta mantentzea zen. Ez talde urdinak, ez eta gorriak ez duzu helburu hori lortu. Baina, helburu horri, bai, gehien hurbildudan taldea, talde urdina izan du da. 6 txekor sartu dituzte, zuek aldiz 3. Baina izan da momentu bat, eurek 6 izan da kalera joan direla, gu mantendu dugu 3, da azken momentuan 2 saltu indabe, nik egona atezain, horre nekan hurbil. Guk zenbaketa egin dugu, bai? Eta naiz eta beraienan ere 6tik 3 kanpora jundian, zuenan ere beste kanpora jundian, totalean beraiek 6 sartu dituzte, zuek aldiz 3. Eurek azaldu dute, eta dagoeneko iritziak eta entzunda eta batez be, erabakia zein den jakin da, badakizue, izendapenak, zeintzuk diren oraintxe bertan jakin behar. Talde galtzaileak aukeratu beharko du lehendabiziko bikote izendatua. Aizkorak hemen daude, eta lehenengo aizkoraka da Maiderrek emango du. Maider, hartu aizkora. Sentitzen de pila bat, zetik, bai, eta gero esango diazu, esan bar diazun guztie. Baino denbora gutxigo pasaude beraiekin, eta bikote guztietan dauket norbait, nula nahi nominau, eta, bai, oain galderak eta erantzungo izkizut. Telmo, zure txanda. Nik arrazo jola generalik ez dakat, baino... Boixe, ikuste, bueno, eske, zemaz. Miren, zure txanda. Intarrez, sartu duzu aizkora. Miren, zer gat... Ez dut ezer, favorez. Zer gertatzen zaizu, Miren? Ez dut ezer esan nahi. Azarre? Bai. Zer gati? Ez dut esango. Zigor eta esbetaren enborrean sartu duzu aizkora? Bat emate eman behiotelako. Baina ez noa dos. Zerekin? Ba, hemengo estatutokin, da epailen joerekin. Zehatz desakezu edo... Ez dut gehiago zikindu nahi. Oso, azarren zaude? Oso. Eta igualtza zalditokia lota jutia, ez zat bat tipo. Ez zatelako gustau indana gaur, bat ez genio. Indana, auzolan proban? A ber, proa bukautago ikusi behar da nola da hon. Proa, aizkolaia bezala da. Bat eroitzea, besti eroitzea. Hemen ganau dana kanpo ezaren da, bat barruan zehon. Zein dia estatutuak? Ganauak egon berdu barruan da ezilan barruan. Zein zehon? Niztaki. Guk argi esan dugu hasieratik helburua zeintzu diran, eta ez batak eta ez besteak ez dituzue bete. Bai zuenan eta bai bestean salto egin dute. Eta helburu horri gehien hurbildu den taldea talde urdina izan du da. Talde urdina izan da irabazlea, Miren. Kriterio juez. Hori ala izatea. Zu ere epailea, zara? Horratik esatizu, pa kriterio juez horratik izan dizu. Epaile gaintzu, Aurrera jarraitu behar dugu. Bai. Mire. Marko, zure txanda da. Zigorreta esbetaren zat. Inde, tola, altutu. Bueno, ba hemen ikusten ditugu. Momentuz, zigorreta esbetaren enborrean bi aizkora.
Baina oraindik hau ez da bukatu, Asierren txanda baita. Ostia, ez da biegatik, nik taldien apuret auzolan proban analizaute, bera ikusi dut bukaeran, enbede pina individual. Marko. Akauen, bera bakarri batera bestera, nik hori baino ezin dut esan. Kito! Ba, ea Taniak non jarriko duen bere aizkora. Osa, niri penaz gamaten dut, negar egin dut eta todo, baina, bueno. Bai, ikusi dut. Ba, Miren eta Markorentzat beste aizkora bat. Petatu! Aurrera! Maider eta Telmorentzat. Ainize, zure txanda. Laugarrena, Miren eta Markorentzat. Zigor, aurrera. Ba, bosgarrena. Trato gehiago daka bestiegi da ezin ditu nomina horrek. Miren, hor barruan daukazuna askatzen duzunean... Ze? Zer esan. Bueno, ba, horrela jarretuko du. Ezbeta, zure txanda da. Kara ya beste bia, ja jogo naiz, direktamente. Berdin zaia. Bai, zenbatzen baldin badituzue... No, bia gonea. Ez diate hain erraz kale gotako. Badakigu, lehenengo izendapena, Miren eta Marko. Marko eta Miren. Zuek, urrengo desafioan parte hartu beharko duzue, bai ala bai. Eta gainera, gaua, baztertuen kortan pasako duzue. Bigarren izendapena. Bihar, desafiora, joango den, bigarren bikotea, honako hau da. Zigor eta Ezbeta. Zigor, imaginatzen dut igual agian zerbait esan nahiko duzula. Ez da goi, porque ez da justu hau probana, ez da goi. Punto. Ya está. Morala behan daukazu. Behan. Bai, Ez da gatu zer esaten. Ni nominatu gana, proba jumea, jungo naz, da, ya está. Etxea ganoia, etxea noia, ya está. Epaia da beti, ez tia. Arau batzuk mande bera hasieran. Bai. Zenbat txekorgatu dio ba orduan. Ez da. Proba amaitu denean, zenbat txekor zagozen barruan. Proba osoan zehar, ez proba amaitu denean. Proba amaitu denean, talde urdinak txekor bat zeukan barruan. Txekor bat. Lana amaitu da! Ez. Paso. Beraz, bigarren izendapena, desafiora joango direnak, Zigor eta Ezbeta. Hirugarren izendapena,
zuek badakizue, bihar baserritarrek batzarrean erabakiko duzuela. Baina, badakizue ere, hemen talde honetan, bikote inmune bat egongo dela. Bueno, auzolan proba honetan, lanik onena egin duen bikotea honako hau da. Nahi eta Izaskun. Izaskun, nahi. Libratzen zaretela, nahi. Oso posik. Beraz, zuentzat ona da. Bai. Hala eta guztiz ere, Izaskunek bihar, Txarra hoi da. agian, Txarra hoi da. bueno, agian, ardura handi bat izan dezake, Arrazoiak. Ezta? Bai, bai. Jakiteko. Gusto haituko joik. Bueno, auzolan proba eta bukatuta berehala, segituan goraipatu dut kaletarren lana, eta nahi, espezial aritu zara lanean, hazienda tartean inoiz ibili gabeko pertsona batek erakutsi duen indarra, lasaitasuna eta sosegua goraipatzekoa da, zoriona benetan. Eta Izaskun, zure baserritar kasta erakutsi duzu, esola egiterakoan, itxitura egiterakoan, lasai, behar diran denborak hartuz, horkilak ongi sartuz, zorionak eta gozatu. Eta horko gorrikoek ere txalotu zaituzete, Ondo, eskerrik asko. Bueno, guztiek ez. Zuk bai, miren. Baina Marko... Zen ez du txalutea? Bueno, ez zaizu atera eta... Hala eta guztiz ere, zorionak, Nahi eta Izasko. Miren eta Marko. Zuek, bazartuen kortara bat dira. Kalean nahi diate eta ez dute lortuko. Ez da gehiago esan behar, ez da. Bihar desafioa izango duzu eta zuek, gainera, zuen aurkaria, bikote aurkaria zein izango den badakizue, zuek aukeratuko duzue. Dagoeneko, espetak eta zigorrek osatutako bikotea izango duzue, eta falta da, bihar, baserritarren batzarrean erabakitzen dutena jakitea. Hori bihar jakingo duzue desafioan. Gaba ona pasa, alde moduan. Es que Marco Gasesiot, o sea, pisto y noste, tama puesto de una mala leche, o sea, es que... Eziot beragaz, oza, eske eziot bere izaragaz, bere egoagaz eta beragaz bertan, oza, eske eziot beragaz. Oza, eske tal cual. Imunea gea, oza, superpozik nago eta gainera jarraitzu biogu lanien, imuniek zeteko bixe, retzi eta egun guztietan Izaskuneaz, oso pozik. Jo, no espero gu imune hola atatza oso gustoan hau. Ze bi emakume gaine hola atatzea, bueno, morala joi gora. Miren eta Marko egoera larrian daude berriro, eta talde gorria lur jota atera da beste behin negutegitik. Izen behar bada norberan iritsi jemotie, nire ere parte, nire iritsi jemonto eta arrazoia da, bueno. Desi, bere momentuen esan dugu ikusten genuena, ez da bezetako balioa azkenean, eta erabaki hartuta zegoen. Bai, bertan hartu, bertan esan, eta jazta. Ja, bai, bertan... Epai hauek ez da ebaletxo ezetako, Epaiena, injustu da. Euren alde daz, eta... jako kotainena eurekinti. Zer, klaro. Amorru ematen da, Zigor, amorru ematen da. Amorru ematen da, ematozu proban dana, ematozu dana, eta euren alde dana, tío. Bajoia kristonagat, da txajuda guagat. Itxituria guria, más elegante que la hostia. Eurena puta mierda bat. Gaurko eserre hemen daun guztila ez da justua, jazta. Ez que ez dago eserre gaino zateko, tio. Resulta hue, izeti irebaz edo gaitzaile, dana aldatuten dago. Osa, gaur ez dakit, baina nago negar egiten egun guztia, osa. Hau, bastante injusto, egitez. Animoak ez dia honak. Eta gaina amintza duela, eta uste genula irabazin bergen. Gabon! Aurreko, Gabon. Bueno, zen modu zeate? Bastante injusto, iruditu zaigu
Bena, baina Bueno, bakizute, txarren ondoren ona etortzea eta sekulan ez etxi. Segi aurrea borrokatzen. Bai. Hola da. Miren eta Marko aukeratuak izan dira, zuen nominatu juzute gaur ere, agurtu eta eraman ingotxut. Bale, ez, inor, ez dizut, agur da eta bierrate. Venga, ondoloin. Bai. Venga, agur. Nire ustez Miren traizionatuta sentitzen dela. Jundan bezala, kiston mina indit, azerrenao, nehar guri dakat, osea, guantxe bertan... Ez grabatu ez dut ez zer esango. Ez nuen uste, eman diuna da... Ezkaren esan zeaten aldatzeko, aldatu naiz, eta berriz bueltan, ez? Nirekin ez dute jokatuko, ez da. Marko atzo, bueno, bai, pixkat pasauta zeon da, baina taldian badaude, hau esela gehiago dabiltzenak. Eta era berdinean jokatzugunak bai. Da ni petatzen nuen gaur, hainbestek ez ziguela botako. Ez zen un bat obio, bueno, 3. Baina, 7. Barruak agonte berdu. Bihar desafioan erabakiko deu zeinei kontra jokatuko den. Gure grupokoak ez ditu kanpo behaldu nahi, baina biaiek itxura dan ez gu bai, orduan, kosuko dugu. Pixka pentsatuko dugu gabian, daitzengo dugu. Bitxare desafizioan aukeratu izango naz, porque Miren azaratuta junda, arrazoiekin, bigarren eguna doia zara lota, eta ojala idazten bai be. Gaurko gaua gogorra izango da. 10 lana, 4 lana, eta tanen berkotelako gaur. Marko? Biharro ez dut itzeingo, como si me pregunta el Claudio berdin zait, ez dut ezer esango. Prueben nahi, eta ya está. Baina pasatu zait malaztia. Oain dolan emango malaztia. Gaur ez doingo talde gorria ez, Amina ingo dugu flojona eta juteba itema dugu talde gorrian kontra, ez talde gorrian kontra. Dana ondo. Txapo, bestia, kamino, osaba egin. Txekorra ez dut ikusi. Da Lucia, zuko ondiko zen? Ke ba, Hau, onzan lehen urrien. Nire nintzen ikusi. Hau bai, eta nire urrietan. Atzo probatik jodita urtenan, etxak jute gogin. Baina lo indot, eskanto indot. Da gaur dakako bat, dueloa jute manaz, birrindu. Nire alabai gaitik, jata, dios. Aurreko desafioan gure koloreko bat ez ginun kontrario bezala nahi, baina, bueno, oaingoan ikusiko dugu urdinak zein datozten, eta erdila erabakita dago. Dirudienez, Mirenek eta Markok ez dute desafio proban zigorren eta esbetaren aurka lehiatzeko inolako arazorik.
Baina erabakia hartzeko, talde urdinetik aukeratua izan den bikotea zein den jakin behar dute. Bueno, gaixo, egunon. Egunon. Zer moduz? Nerviostuk. Nervioso xamak. Dakizunez, auzolan proba irabaziarren, nik desafiora joango den 3. bikote baten izena behar du. Eta, Izaskun, zuk izango duzu azkeneko hitza. Beraz, pentsatu, eta, bueno, hitza zuena. Uste duelo ontako pareja aulak zitut ikusten. Eta ondo indezaketela, puertiak ez ditu bialdu nahi guaindikano, bueno, boibitzen dugu taldian. Eta Bidan eta Kamilo eta Edurne eta Goiko pentsatu dugu bialtzia duela. Bidan, espero zenuen, berriz ere zure izen ateratzea? Bai. Bai? Urki? Bueno, nik ikuste diat Kamilo eta Bidan artean. Gaurkoan ere, Kamilotan ere izena haunitzateri da, eta egiarren pixkot rara sentitzen naiz, guk ere demostratu nahi dugulako basarian asko balio dugula. Bidane, ikusten da berriz ere zure gana doazena, gaur aitzi berrik ez dago. Gu etxeara joaten bagara ez dugu hainbertze afektatzen, ez dugu hainbertze desekilibratzen taldia. Al fin alkabo, Jokinko taldia edo Urkiren taldia edo joaten badire, pues, claro, taldia gelditzen da deskonpensatua. Bueno, pista txiki bat emango dizuet. Gaurko desafio proban, traktorea erabili beharko da. Konduzitzen? Traktorea erabili beharko da. Bai, pentsatzen baietz. Traktorekin entzara moldatzen? Ni behikulukin. Akzidentatu nintzen, eta hortikan bat pixka behikulukin respetu handi da. Jokin, jakinda traktorea erabili behar dela, zuk zure burua aurkeztuko zenuke? Nik ez da pegaik. Nik ikusten nire pareja, igual traktoretik bera, Goiko eta baino nerbilo gutxi jokua. Ikustet, Andrea. Baina atzore proba ondo intun saiatzea, gauza dieltzeko bildurrik ez dakata, nik ne botatu ezkero ne buru orkeste gore. Azken hitza, Izaskun, zurea da, bai? Eta nik izenak behar ditut. Beraz, gaurkoan, desafiora joango den bikotea da, Egunon, Marko, Miren. Bai, egunon. Ongi etorri zuen bigarren desafiora. Denbora gutxi basarrian eta ja dagoeneko 2 desafio, Marko. Baztertuen kortan pasadu zue gaua? Bai. Baztertuak zaretela uste aldu zuen, Miren? Bai. Horregatik hor gaude. Txura denez, segaitu uste, kuadabila nahi? Gu behaiekin ondo. Behaiek ez dakio. Ez du hori ematen. Desafian bentsat lagunik? Ez. Ez, ez da? Ez. Lagunak itxe mateu, hobeto, baina ez gatorri lagunak etorri geha irabaztea. Badatoz, Zigor eta Esbeta. Zigor eta Esbeta. Kaixo. Kaixo. Ongi etorri desafio honetara. Eskerrik asko. Zen mauzko gaua pasaduzue, txabolan? Ona ez. Zigor, zer pasada? Buru buelta asko. Eta buru barruan zer duki dozu ba? Bineo. Miren eta Marko aurrean dauzkazuela. Zigor, zuen taldean hauek baztertu dituzue. Baztertu ez da izan. Baztertuen kontara birritan. Baina hori hitza fuerti egisa da, baztertu. Esaten dute, baztertuak sentitzen direla. Kulpa epaiena probez, irazta. Ara, epaiena. Epaiena, malurrion. Galdetu iztazu, nik... Ez baina... Ehorrek irabazi berduk proba, Ehorrek irabazi berduk.
Badakigu askotan, irabazten dutenean, epailea ona izaten dela, eta galtzailean txarra, baina, bueno, guk gure papera zein den badakigu, da beraien kritikak ere entzun berria. Miren eta Marko, bikote bat da, daukazuena, hemen aurrean, baina beste bat falta da. Zein izango da 3. bikote izendatua? Jakin dezagun ba. Handik datoz. Desafioa ikusita traktorekin ibiltzea dela, ni ziur nau, ze Edurne oso ondo ibiltzen da horrekin, besteke nerbia bake, ziur nau, bueltan gurekin etorriko hiela hoik. Guri nominatu gaituzte, eta traktora hitza azaldu denean, pues nik ere, nire burua fio naiz, ongi egin dezaketela. Apa. Egunon, Goiko eta Edurne, Edurne Goiko. Egunon. Ongi etorri desafio honetara. Eskerrik asko. Zigor eta Esbeta, eta beste alde honetan Goiko eta Edurne. 2 bikote, baina arerioa bat izango da, Miren eta Marko. Izango duzu minutu bat, aukeraketaz pentsatzeko, zuen estrategia finkatzeko. Vale. Esan da bezala. Oida, berdin ingo du. Bai. Hauetu esti, biltzke ibiliko da. Igual da. Gogure lan aitea eta bestekin esan. Erabakita. Minutua pasada, Marko, Miren, Marko, zuen esku dago aukera. Zein da, desafio honetan arerio bezala aukeratuko duzuen bikotea. Zigor eta Esbelta. Zigor eta Esbeta. Lehenik eta behin, nik zera jakin nahiko nuke, Marko, zergatik talde gorrikoak? Lehenengo ikuste die behaiei kompletago, bilek, parejan. Eta horko ikuste ez digor hemen ondo ibiliko ala, baina igual Esbeta ikuste pixkat, igual galdutago hemen ibiliko dela. Goiko, zer? Libratu zaretela? Neuken esperantza hori, Edurne, zer pasatzen da? Alde batetik sentitu dut askatasun bat. Esan du, por lo menos libratu naiz, da ja barrun nago. Behin hor jarri dominatzen duzu, baina igual edo zinakatx edo nervio apurren bat dela edo ja bazoa. Ez dago bueltari. Baina ora por lo menos ja salbatu gara. Bai, eta arnasa hartzeko orain hori nabaritzen da zure aurpegian ere bai, Zorionak, Goiko eta Edurne baserrian jarraitzen duzu. Suerte, Aski da kas txiki bat, ja kanpoan zaude. Orduan besteen izena esan aitu dugunean, sentitu dut, ja libre nitzela, hemen gelditzen naizela. Benetan orduan esaten diazue, egin duzuen aukeraketa izan dela buruarekin, ez bihotzarekin. Ez. Bihotzarekin ez? Ez. Amorruak eraginda ez? Ez. Amorrua atzo iluntzian igual gaur ez. Gaur ez? Gaur ja... Amorrua ez dakit, baina aizue, proba honetan garaile ateratzeko energia eta tentsioa behar izango duzu. Du digabe. Azalduko dizuet. Traktoreak eta belarbolak. Helburua, hitz ezkutu bat osatzea izango da. 2 fase izango ditut. Alde batetik, baserritarrek traktoreak erabiliz, sakabanatuta dauden belarbola hoiek eremu zehatz batera eraman behar izango dituzte. Hori eginda gero, kaletarrek aginduak emango dituzte. Aginduak zertarako? Bolak ordenean jartzeko eta hitz ezkutua asmatzeko. Gaurkoan kaletarrak zuek zeate klabe,
ondo eman aginduak. Bestela baserritarrak alperrik da. Ez pauten teintzen, ondo txukun eta garbi esan. Beste araurik baote da, Jon? Bueno, arau baino gehiago gomendio bat emango nieke, ez? Gogoratu atzean, zama bat aramazuela, belar bola, beraz, pintxoekin bola behar den altueran hartu, ongi sartu, bidean erortzen bali bada ere, hor segunduak eta minutuak pasatzen baitira, eta zorte hon. Zorte hon. Hori da, zorte hon. Venga, segi. Igual ez betak euskeraz ez daki oso ondo. Igual zaila dukiko. Bai. Nire beldur gehiena, hitza ez ezagutzea, espero dute hitza ez da oso zaila. A ver, si no fallo ahí. Ja, Estan ere moduko traktora. Beldura probantan traktora, que holako institutu biltzen da. Lehiakideok, dena prest! Desafioari hasiera emango diogu. Adi lehiakideok! 3, 2, 1, lanera! Ba, miren, ba! Hoi da, oso ondo! Venga, ba! Poliki, ba! Ondo heldu! Bea gora! Nola ikusten duzu Zigorrek hartu duena? Oso ondo, bola toperaino sartu du, eta ez zaio eroriko berak nahi arte. Horre, ez. Zailtasunen bat du Mirenek. Mirenek bola beltzak hartu behar ditu eta ez du hartzen ba lehena. Venga, ba, oin bai! Venga, Igo! Gora! Oen Dios! Bitartean, Zigor bigarrena hartu du Zigorrek ja, bigarrena. Zigor! Puta mierda! Baitu, Miren oso justuan hartu du, baina, bueno, a ver. Ia iristen den bukarara, ez dut uste bolaren muturra lurra ikutzen bali badu. Ez da modurik onena, ez da? Ez. Bi eta bat, Zigorrek 2 bola, eraman ditu eremura, eta Mirenek lehena. Gora, venga! Oso ondo! Oso ondo! Jetxi, ba! Hau ondo jarri, Miren! Ondo, Zigor! Ondo, Miren! Baldoa, zaizu. Zigorrek ja dagoeneko laugarrena. Laugarrena. Oide, venga! Nabaritzen da, Amalur, Mirenek konfiantza hartu duela. Bai, nabaritzen zaio ikustu, bai. Ba, nik uste hasierako ze hoiez, nerbilu horiek edo apaldu itxula, eta oan segurago ikuste jot, bai. Makina zara, makina! Bost bat daukago, bost, ondo! Jetxi gehiago, jazta! Aurrea, venga! Hoi da, oso ondo! Gero zortea sartuko da jokoan, belarbolak nola kolokatuta dauden, izkiak non dauden, non ez dauden, horre denbora irabazteak orain, ba gero onerako. Kontuz hemen ze hurbil. Oso ondo hartua, Miren, oso ondo! Ondo utzi! Oso ondo, ba! Azken bola, Zigorrek. Jetxi, Miren! Azken bola, Zigorrek. Bota atzera, Zigor, atzerago bolak atzerago.
Beste bi haiek bai barrura osartu. Oso ondo! Oso ondo, oso ondo. Bota hor, tira. Oso ondo. Lehenengoa emaio toke bat. Ezpeta, aurrera! Hemen txizta. Plastiko guztiak kendu, Ezpeta? Guztiak? Venga, azkar, hori, venga! Ja, mire, nola bai, venga, Ai, baina hemen gurbilak begira nola gelditu zaizkion lokatzean. Ze hostia, bota aurrera, mire, no me jodas, venga! Venga, la hostia, Borussia begabin dio, venga! Begira, beste bolarekin talka egin du. Hori aldatu beharko luke, ezta? Bai, hori mutin beharko luke. Atzeago, miren, atzeago! Oain bentsat oztopo bat da. Ezpeta bitartean ja dagoeneko izkiak bistan ditu eta laister aginduak ematen hasiko da. Venga! Atzea, miren! Ez! Ikusten dugu Ezpetak zailtasunak dituela, izkiekin antza, hitza asmatzeko. Hala ikuste zaio, bai, oi. Ez du asmatzen. Minutu bat, Minutu bat. Venga, Ezpeta! Bai. Lau, hori, azkena. Badoa miren azken aurreko bolari. Azken aurrekoa. Ezpeta, hori hor! Barkatu, orain izena dakit. Hori kendu, eta hori hemen. Kendo. Hortik kendudo! Kendo. Joder, hostia! Hoi da! Atzea! Miren! Azkena! Hori, ipini, utzi. Eta hori, utzita, bien artean. Bien artean? Hori da. Txukun hartu du bauengoan Mirenek. Venga, Miren, hau, ondo jarri atzea! Hau! Vale, venga, Oso ondo. Ez da erreza, puzle bat izango balitz bezala. Eta bat erreza, ez. Gauza asko daude jokoan, etxera jotea jokoan. Bosgarrena, zeigarrena aldatu. Bai, hori bi aldatu, hori da, bai. Atzea bultza bakarrik, atzea! Bultza gehiago! Bultza! Miren azken bola sartzen momentu honetan Amalurrek ikuskatzen du. Marko aurrera! Laugarrena hori da, ezkerrantz. Marko izkiak desestaltzen. Lehen artean beste bat da. Oso hurbil, oso pegatutan. Pegatu hemen ez da sartzen, Ezpeta! Lehena, bin artean, pixkat. Lehena, bin artean, eta badago. Ja! Hori, hementxe, eta guen. Bai, lehena. Bai. Aurrera, Marko! Jazta, vale. Asmatu omen du. Hasi da, Marko aginduak ematen. Hartu hirugarrena, hau! Ta kendu hortikan. Venga! Guztiok ezkerrantz pixka bat.
espazio esan gudu. Dana mugitu bitut! Bai, espazioa. Hauen, Dios! Ez beta, tio! Bale! Hirugarrena azkenetik. Horrea. Oso ondo, hemen. Ondo. On? Iru, ezkerrantz eta badago. Oso ondo. Hoi azkena jarri behar dugu, baina hortikan utzi, lasai. Fuera! Bigarrena, Bigarrena, venga. Bai, aurrera. Lasai. Buelta volante hai. Gehiago. Oso ondo. Vale, oain utzi. Hauzko letra. Horkua. Honea, hau kendu. Fuera, ba. Bueno, parekatuta dago. Venga, Hasierako partea osatu dutelako. Maio, korrostia. Ez. Dios! Hau kentzeko lehenengo. Sei. Nahi baitu! Aries, hau, Miren! Hau! Oso ondo, bai, ederto, bai. Justo, espazio, justo. Oso ondo! Hostia, puta! Aries, baitu, nahi baitu! Marko, nahi baitu! Ederto, oso ondo. Lana amaitu da! Bikote irabazlea! Zigor eta Ezbeta! Zorionak! Kabina, hostia! Zigor! Josu campeón, Sara! Buen Dios! Barkatu, Bene un... Joder, campeón, Sara! ¡Puta madre! ¡Por tu hija! Morirá ella, la hostia! Esta comida, hostia. Apa, Marco, Opa, miren. Miren. Azkenean eta hori izan problema, Hasieratia, zetikan. Dios! Okua lehizetek. Zorionek. Aida. Lo siento. Zorionek. Lasai. Marco, Okua lehizetek. Kaburiko ziko bazakit. Lo siento. La puta hostia. Dios. Factore puta. Bueno. Pentsatzen pixkat pasa eso, no? Llévame a casa y a tomar por culo. Hostia. Egia da. Bai. Ire patxaran. Baina? Jokua, ez? Azkania. Hoi alaen. Jokua. Jokua lehizeten. Txuku nahi tuzeatu. Bai. Marko, nik ere leante ikusi. Eta mierda hori, hostia. Ez zuen no saltzen, tío. Ire lekuan ondo, patxaran enduiaz. Aginduak ondo mantxu. Bai, baino kauen Dios. Bai, jokua da. Azenolako desafioa izan dugun launok. Badakizue, desafioa eginda eta irabazle batzuk, zorionak, Zigor eta Ezbeta. Eskerrik asko. Eta galtzaileak, sentitzen dut, Miren eta Marko. Zigor! Gaur bai, arpego dira bakatza. Oin aldatuta, ziaro aldatuta zaude. Hau binaban. Zer gertatu da? Hau adrenalina hau binaban, tio. Nork eman dizu energia? Nere alabak. Ezbeta. Parkatu? Nere alabak. Zura alabak. Bai, portogaz. Ezbeta, traktorea errusieraz nola esaten da? Traktor. Ara? Ara! Zer gertatu da hitzarekin, Ezbeta? Ez dakit. Bai, hasieratik, kauza pixkat, egin nuen nire buruan. Eta ez dakit, zein hitza den, kaletarrak, bengoetxetarrak, ez dakit, Zigor eta Ezbeta, zorionak. Baserrian jarraitzen duzue. Vale, Zigor. Ai, Marko, animo. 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 Markatu ze.
Bueno, azkenean nominatu egotia, bitxo, ez? Emando begurra, tio. Gaur erabazi. Da gu barrura, tio. Eta hemen dauzkagu, biak, Miren eta Marko. Barkatu, atzo bezala, baino, Zer? Hola ikustean nolako, Barkatu, nahintze, ostia, zate jazu barkatu. Horren ez barkatu. Miren, zer esan behar dugu? Jokuan bate galdu beste dut, eta gaur guritoko zu. Oain beste guztiak aurrean izango bazen ditu, zer esango zenieke? Ez, tupera benzi. Ez zoaz gustora, ba? Ez, baina... Errespetu duki bertzaleak utzi zuen da. Miren, zer pentsatzen duzu momentu honetan? Zer gertatzen da? Emozioa ere bai, ez? Gehiago espero zenuen. Zerbait aldatuko zenuke? Hor daudenak eta hau prau ez duenak, dana prau errekela. Muida. Errengan. Gaur zu, bihar zu. Guztiek pasatu... Guztiek pasatu dago. Desafioa. Bai. Talde lana erresa da. Batek ezpa besti egingo. Epaile kortago dare. Baina hau? Gogorra. Agian gogorrena. Miren eta Marko, zuek kalera jaitsi beharko duzue. Zorte ona izan. Eskerrik asko. Zorratik. Aio. Aio. Ni penakin hau ba nualako. Aurre nago kola jutia, baina ez da posibila izan, ez Eta ni ez irabazteagatik. Azkenean nire irabaztea etorri nintzen, eta ez da posible egin, eta baina, Ahentroa guretzako azkenean intensoa izan da, eurra eman digute, eta guke bai eman dugu eurra. Bai, kainerua azkenen. Posten naiz azkenen jendea o taldekideek ezautzeaz, eta bereziki Mireni ezautzea. Azkenen ni pareja eta eurra eman dugu bilo batea, eta gain etxea bilo batea berdiz. Basta. Basarrira heldu ziren lehen momentutik baztertuta sentitu dira Miren eta Marko. Baina hala ere, barruan zuten guztia eman dute azken unera arte. Minduta doaz, baina Mirenek dioen moduan merezi izan du. Bat gatoz zurekin, Miren, merezi izan du. Laizter arte. Goien etxeatarrak, bengo etxeatarrak, talde gorria, talde urdina. Egunon, eta ongi etorri auzolan proba honetara. Landa eremutik, Basarritik, jaitsi gara eta hirian gaude. Bilbon gaude.